Eskaria eta eskaintza zer den ikasi ditugun bideoak gogoratzen baditugu, eskaria baldintzatzen duen faktore bat produktu eta zerbitzuen prezioa zen. Orain, ikusiko dugu prezioak nola jokatzen duen familiek eskatzen duten produktu eta zerbitzuen kantitatean. Hau da, prezio igoerak eta jaitsierak eskarian nola eragiten duen. Esan dugun moduan, prezioa eta kantitatea izango dira kontuan hartu behar diren aldagaiak. Hemendik aurrera, P eta Q letrez adieraziko ditugunak. Eskariaren kurba, ekonomia analisiak egiterako orduan erabiltzen den oinarrizko funtzioa da. Eskariaren kurbaren funtzioa honela adieraziko dugu. Hasteko, ardatz diagrama bat marraztuko dugu. Ardatz vertikalean prezioak adieraziko ditugu, eta ardatz horizontalean berriz eskatutako kantitateak. Jarraitzeko, prezio jakin batean eskatzen diren kantitateak irudikatuko ditugu. Adibidez, 10 euro baditugu eta patata poteak erosi nahi baditugu, pote bakoitzak 10 euro balio badu, pote bakarra erosiko du. Berriz poteak 5 euro balio badu, 2 pote erosiko ditugu. 2 euroko prezioan 5 pote, eta euro bateko prezioan 10 patata pote erosiko ditugu. Ikusten dugunez, A, B, C eta D puntuak lerro batez elkartzen baditugu, eskariaren kurbaren funtzioa irudikatuko dugu. Ikusten dugunez, kurba beherakorra da. Hau da, prezioa oso altua bada, kantitate gutxi eskatuko dute kontsumitzaileek, eta berriz prezioak baxuak direnean, kantitate asko. Beste hitzetan, zenbat eta merkeagoak izan produktuak, orduan eta gehiago erosiko dugu. Beraz, laburbilduz, ondasun baten eskariaren kurba, eskariaren funtzioaren adierazpen grafikoa da. Erosleak prezio bakoitzean erosteko prest dauden kantitatea erakusten duena. Enpresek prezioa jartzerako orduan kurba hau ondo aztertu behar dute ahalik eta etekin handiena lortzeko haien salmentekin. Hurrengo bideoetan ikusiko dugu enpresen eskaintzaren kurba nola adierazten den, eta baita nola orekatzen diren bi kurba. Oreka hau, produktuen merkatuko prezioa adieraziko du. Hemendik aurrera oso garrantzitsua izango dena.